Esan dozu, zure ama deiaitzekoa zala. Bai. Eta zer da hori? Deiaitzekoa da, karo, izen hori dator, beste herrizetan da, neskatila deitzen dutza, ez? Hemen deiaitzeko izena dator, lehenao, nire ama ez, baina nire amen da aurretik, egon zirina deiaitzekoak, deitzu etxe eben, ez? Bialtzeko gizonak itxasora, ez? Karo, orduan, ezeguanin telefonek, ezeguanin etxe ben deitzu. Arrantzale bako etxe azpilan paraten zirian, eta deitzu etxe ben itxasorako. Horti dator deietxeko izena. Ba, eta gero, karo, ni neukon ez, baina lehen eguramen da denporetan, bai, piloa bigar etxe ben, ze orduan ba, arraina ekarte benian be, kajetan, horrek kajak arrainez bete eta erute ben, ba, kabanetara eta ez, antxobak salasoia eta etxeko, da, gero juten zirian horren kajen bila, horrek kaja garbitzu, enber zirian, egurreskua zirian, da garbitzu, eta orduan bai, bihar pilo bat etxe ben. Olakorik ez, olakorik ez da etxe. Kaja ganera gaur egun plastikozkoa dira, eruten dabena, gero kofradizian, gero hartzen dira, oza, beti iruten duzuz batzuk garbizia, ja, barriztuta, ja, prest dauzenak sartzen duzu txalupan da urteten dabe, eta ba, bueno, desbardin, ez? Baina orduan bai, lehen etxe ben piloa bihar.